Goazen Patxi Urrutiari paso ematera. Maiatzako gehi dugu gaurkoa eta sarreran esan dugun moduan Patxi Urrutia dago gurekin. Arratsaldeon. Baita zuri ere? Zer modu zaude? Oso ongi. Oso ongi. Oso ongi, bai, egun polita dugu gaur eta gustora ez dut egiten ongi. Bai, ze nolako eguraldi aldaketa, Bai, bueno, egun batetik bertzera olakoa gertatzen dira. Gero eta gehiago gainera aldaketa sakonak, zenbait lekutan ere arrisku zerbait pastu dituzte, zenbait arrisku, baina, bueno, hemen ez du olako nabaritu eta ongi. Aldaketa klimatikoa? Nik uste dut baietz, gero eta gehiago nabaritzen ari dela, bai. Baina udaberria ere aldakorra da. Bai, eta, bueno, badiru dire munduan ez delago gehiagirik horrelako gaiei erantzun emateko. Azkenean Australiako hauteskundeak izan dira asteburunten, eta, bueno, erabat neurriak hartzearen kontra zegoena irabazi ditu, eta gainera oso politizatua zegoen gaiunen inguruan, klima aldaketaren inguruan oso polarizatua zegoen bi hautagai nagusien arteko gaia, eztabaida. Eta, bueno, atzera bertze pausu importante bat eman dela uste dut. Hauteskundeak ere guk hartuko ditugu aste honetan, hirukoitza? Bai, hauteskundeak badaude, 3 hauteskunde ditugu, Europarrak, Nafarrak eta gero herritakoak, ez? Garrantzia handia dute, azken finean aldaketa hain ongi atera hasi dena, burutzeko edo aurrera pausu importante batzuk emateko, bueno, momentua izan daiteke orai eta segun zen olako emaitzak izango ditugun, hor laguntzeko behar importanteak, oso importanteak dira. Horrengatik guk uste dut momentu enten asko dugula eskutartean, eta segun zen nolako emaitzak hartatzen diren, Nafarroa modu batera edo bertzerare bideratuko dela. Zerrengatik gainera, lehengoan galtzailek izan zirena gaurko egunean heldu badira, mendegu gozez datoz, eta ez dire bakarrik kudeaketa bat egitera mugatuko, bertze haunitzetako neurriak hartuko dituzte, eta bertzeatetik berriz, hain ederki hasitako hain bertze aldaketak, horiek sakondu egin behar dire, ni uste dut horren barnean dagoela laukotearen elkarrerako lana eta lan solidario egin duten lan solidarioa, hori ikasgai importante bat izan dugu eskutartean, horri sakontasuna eta irauntasuna emateko egoera batean sartu gaitezke, horrengatik uste dut eskutartean daukaguna asko dela eta denen artean erabaki beharko dugula zen olako Nafarroa nahi dugun. Gero ez du balioko erratea hau eure gertatzen zait, baizik eta gaur dugu aukera guk erabakitzeko ze bidea da guk egin nahi duguna gure herrian. Bai, orain dela 4 urte, hiritarrek hori aldaketaren apostua egin zuten. Zer uste duzu gertatuko dela aurten? Inkestak hor daude, inkesta badakigu interesatu izaten direla, inkestak normalean dirudunak edo podere daukatenak egiten dituzte, eta beren interesen alabera. Ez dakize pastuko den, nik espero dut deintzat laukoak irabazteak, gehiengo nahiz eta batengatik balin bada ere, baina proiektua eskutartean egon den 4 urte hauetan egon diren proiektu berriz aurrera eramateko. Kudeateko modua, jendeiken harremanetan sartzeko ze filosofia, gutxi batzuin onerako kudeatu edo herri gehiengoaren alde kudeatu, baditugu hainbertze gauza, hainbertze gai interesgarriak, adibidez zure herrian gertatutako hor bat zeuden 12 milioi euro bidean galduak horra botaiak, eta berreskuratu eginda, parte bat bedereia berreskuratua dago, baina segitu izan bat zuen lehenko moduan hori dena galduko ziren, eta horrelako bat dire inbertze gai importante, kudeaketa kaskar eta tramposo batek lehen UPNek egindako eta PSek egindakoaren ondorioz, eta orai, horiek ja antzita, horien kontra edo horiek zuzenduta gero bide on bat daramago, baina bide horri behartzei horrei segide eman. Horrengatik oso importantea diren etzat hauteskunde hauek, eta uste dut gainera herritar bezala lauko horren alde egin behar dugula. Apirilaren 28ko hauteskundeetan parte hartzea asko handitu egin zen, eta hor ikusi daiteke jendeak parte hartu nahi duela. Haunitzetan edabideek ere izaten dute eragin handia gauz horien inguruan, gero eskutartean ditugun gaiak, hauteskunde hauek gehien bat herrietan duten garrantzia da, hurbileko norbait, eta ezagutzen duzun norbait, eta hurbiletik bizi duzun kudeaketa baten inguruan,
egiten direla inbertze gauz, ez? Horrengatik daukate hurbiltasun, goxotasun bat ere badute, eta azken finean pike txiki bat izan daiteke beti, pues bueno, herrian ni unen alde eta ni unen kontra edo izaten delakotz, ez? Asko zer hurbilagotik bizi den zerbait. Nafarroan ere, bueno, pues Nafarroare txikia denez eta hemen elkar ezagutzen baitugu, badu hurbiltasuneko garrantzi hori ere badu. Zer gertatuko den, zer ez den gertatuko, eta gainera Nafarroan desberdintasun handiak badaude, eta uste dut jokoan asko dagoela. Asko dago, ez da gini jendea konturatzen den, asko dago, zerengatik modu betera edo bertzera egitea, bueno, pues adibidez, ospitaletako janariakin gertatzen zena, ez? Jan ez zitekeen janari bat ematen zuten, eta bueno, gobernu berria etorri zen eta hori aldatu zuen, sukeldeak aldatu zituen, eta bueno, pues orain sikiera faldu eta bazkaldu ongi egiten da gure osasun zentroetan, ez? Horrengatik erraten dut, importantea dela, azken finean, segun zen olako kudeaketa, gure bizi kalitateare baldintzatu dezakelako. Parte hartzearekin lotuta, gero ikusi daiteke hori ere zen olako mobilizatuta dagoen gizartea kalera atera dela askotan ikusi delako azkenengo. Eske, jendea gertzen duelek, bueno, pues inkestak niretzat badute horrakaz bat zerengatik, inkestak erraten dutena eta guk ikusi duguna kalean ez datoz bat, hemen ikusi ditugu, inoiz egin ez den manifarik handiena, seguraskide Altsasuko manifa hori dela urte bat egin zena, hemen martxoaren 8-aren inguruan emakumeen mogidak animeliak izan dira, manadakin izandako mobidak ere horko bortxaketaren ondorioz, animelekoak izan dira, nahi dut, inoiz baino gehiago jendeak bere eskuetan hartu du parte, beren eskuekin hartu du parte gertatzen ari zenean edo gure gizartearen kudeaketan. Eta horrengatik ezin dira errepikatu lehengo emaitzak. Nik uste dut, zuzenbidean, oraikoan, lauko taldeak irabazi beharko zuela askoz ere erresago lehengoan baino, kalean gertatutakoa ikusita, ez? Horrengatik, erten dute, baina nik ez dit sinesten, uste dute berzen olako interes batzuk edo nagusitzen direla inkestak egiterak orduan, ez naski egiei borobila agertzia baino. Bueno, dena den hor egongo gara igande gau arte urduri eta kezkati, jakinez eskutartean daukagule asko erabakitzeko. Mobilizazio horiek eragindako hainbat gai aipatu dituzu eta ere, adibidez pasaren astean, sasoikoen eskutik, irailean izango den epaiketa baten aurrean. Eske, ikaragarria da estatu honetan gertatzen ari dena. Lehen, momentu batean gogoan dut, hori dela 10 bat urte edo, bazegoen mito bat, hitz baten inguruan mito bat edo norabait ere borobildua zen ez, eta zen, bortxakerie salatzen baduzu, salaketa zen orduen egin beharreko zerbait. Eta, bueno, pues arazo guzia ziren hemen violentziaren erabileran. Bueno, hori gelditu zen, hori dela 6 urteia izan zen eta gero armak entregatu hori dela urte bat, eta hori dena gainditua da. Eta gaurko egunean konturatzen gara, inoiz arma bat eskutan izan ez dutena kartzelian daudela. Eta epaituak direla, eta ez bakarrik epaituak. Baita ere, kartzelian egoteko aukera guziak dituzte, eta terrorista bezala salatzen dituzte. Eta zu gertzen duzu baina, ze egoera dago? Nola deiteke gaurko egunean politikoak dire gainera, herriak aukeratu ditu lan hori egiteko, eta horren kontra daude baina, hemen ze pasten da, bueno, pues oraindik ere segitu nahi dute dinamika hortan. Politikoki ezin dituzte Estatu Espainiarra hautsia dago alde guzietek, hori ezin dute konpondu, eta horren asmatzen dute bertze borroka bat, eta bertze bronka bat. Eta horrein, pues, ari direna da, hemengo 47 o 46 persona epaitu behar dituzte. Eta zer egin dute ba? Bidezazo batzu dire abokatuak, bertzea dire medikuak, bertzea dire psikologoak, hainbertze presoei laguntzen dizkietenak, eta presoei laguntzeagatik, banaz bertze 12 urteko zigorra eskatzen diete. Baina zuertu baina, hau zer da, baina ezin duten erten hemen salatuz geroz edo kondenatuz geroz hemen dena konpondu ezela, edo arma gutzita dena konpondu ezela. Ez podoreak edozein tresna ibili dezake beren podoria mantentzeko. Eta horrelako bat ari da gertatzen hemen, irailatik hasite 50 gehiago persona izango dire epaituak.
ikeragarrizko, badakigu juizio farsa bat, gezurrezko juizio izango dela, zerrengatik azken finean zuk laguntza eskaintzen aldiozun nahi duzun guziari, eta presoak beren eskubide personalak denak hor dituzte. Eta horrelako, eta ni uste dut, horren inguruan ere, Alsasukoiken bezala, kristoi mobidak egin behar ditugula hemen, horrelakorik gerta ez daite, horrelako salaketarik aurrera egin ez dezaten, ez? Eta, hor buru belarri, jubilatu gure talde sasoia, ganden ortzegunean, egin zuen manifa bat gure indarrak neurtuz, baina eta hor egon ginen, errateko jende guztiari, hau ezinezkoa da, oraindik ez da iritsi, hilabete batzu falta dire, baina hasi behar dugu ja buru belarri gaiunen inguruan. Hau, onartezina da, horlako gizarte batean azken finean, inor ez duelako zemen inolako askatasunik, zeren edozen gaiagatik eramaten altzaitute, edozen gaiagatik zigortzen altzaitute, zengatik, horiek epaileak audientzia nazionali, ez da epaitzeko zerbait, Lantza Nazionala da, kondenatzeko eta gorrotua sartzeko berzerik. Autoritarismo maila handia dagoela. Bai, erabatekoa, eta orai epaiketan ikusten ari garena, epaile burua, monigote bada, eta bere badakin noren alde egin behar duen, zer egin behar duen, eta batzu onartu egiten diena, bertzei ukatu egiten die, seguntan orden hitz egiten ari dena, horrelako monigota da batean ere sartu nahi gehituztea, baina gero horren ondotik monigota da ez da deus, horren ondotik ez palego deus, baina horren ondotik daude 3 egun, ez da izen bat, 7 egun urte kartzela denen arteko. Momentuz, gaur, maiatzak 20, hautatutako preso politiko katalanak aktak jasotzen ari dira. Bai, ez dut ikusteko aukerarik izan, baina gero behiratuko dut telebistan dia ikusteko ere, ze gauza arraroak, horiek kristoin kartzelian daude, krastelian badaude da, arriskutsua direlakotz, edo gizarte ez dagoelako eroso sentitzen beraiek kalean egongo balira. Eta betze alderantziz da, jendeak eman dizkie botoak, orai ere segurazki biherko, datorren igandeko hauteskundetan, horietareko pare bat behintzat europarlamentarioak izango dira, baina berdin zaie nonta beraiena egin gaurko egunean. Lehen polizia izaten zen zigortzeko frankismoarekin, hortzegoen falange, hortzegoen kartzelak, hortzegoen torturak, hortzegoen denak. Orai ere segitzen dute horrela, horiek ezin dituztelako zibili edo etzaielako zainungi duritzen, orai ere epaileak erabiltzen dituzte injustiziak egiteko. Azken finean, gaurko egunean epaileak dire injustiziak egiten dituzten personak. Horixe dire, ez? Eta, hortan gabiltza, orai ere, zorionez gaur bedere atera egin dire, nahi zuten ere, zenbaitzu nahi zuten ere baimenoi ez eskaintzea, baina, azkenean lortu dute, pentsatzen dut egun berezi izango dela beraientzako, eta denentzako ere beren kontradizioak agerian gelditzen direla eta. Epe gara interesgarria ez da, Bai, eske, gainera errepresioa erabiltzen dute. Konturatzen zara, katalanekin ezin dutelaik egin beraiek nahi duten gauzak. Bereien hildo politiko espalime da inposatzen, kaina, baina ze demonio da, ze demokrazia mota da hau zu zerbait eztabaidan lortzen ez duzuna adibidez autodeterminazio eskubidea. Nola ezin daiteke onartu hori erredu? Nola ez dugu gizarteko jendeok erabakitzen altzer nahi dugun? Zer non dago bada demokrazia guk hau onartzen ez badugu, ez? Uste dut hor, badugula onartzeko eta ikusteko, ez? Eta Katalanekin gertatzen ari dena, beraiek 2 milioi terdi bozka izan zituzten erreferendum baten alde, urriaren leheneko erreferendum egin zutenean. Hoi zer da horrei, demokrazia onartu beharrean, terran beharrean, hau zer realitatea dugun aurrean, ez errealitatea aldatu. Nola aldatu? Ostiaka. Asko hitz egin den beste kontua da Josu Urrutikotxearen atxiloketari buruz. Bidezazu, hemen oso interesgarria iduritu zait egigurenek egindako adierazpenak. Non onartu egiten zuen, hau gizon bakezale eta gizon importante bat izan zela, bere ausardia laudatzen zuen bere adierazpen horietan. Zertaz, berak ezagutu baitu hurbiletik eta bera eztabaidan eta denboraten negoziazioetan parte hartu zuela ikusi zuen ze zailtasunak eta ikusiz gainera zen olako lana egin duen talde armatu baten buru jarri den hor, horren bukaeraraino lanian aritzeko, ez? Hoi ez du nor nahiek egiten, kontutan edukiz gainera
borroka armatu baten ondorioa beti askoz ere gogorragoak izaten direla eta bi aldeak ados jartzen direlaik, hemen alde batekoa bakarrik izan da, horren buru izan da Urrutikotxea, eta bueno, pues hori gainera gaixori dago, bueno, pues hauteskunde batzutan ja etekinik hartzen alduten, bueno, pues hartu dute preso, ez? Lotsagarria, azken finean, hemen denak ari gara izandakoaren ondorioak gainditu nahirik, egoera berri batera egokitu gure jarrera, eta bueno, pues hor dago adibidez errenteriko herrian gertatutakoa zenolako lana egiten ari diren bere alkatearekin buru, eta bueno, pues hori dena xeatu nahi dute, eta azken finean, bueno, gure bizikalitatea xeatu mendekua alde guztietan mendekua, bai gizartean, bai polizien, politikariek hor mendekua besterik ez dute bilatzen, eta bueno, dirudienez gainera gaixorik ere badago. Bueno, pues hoi da hauek nahi dutena, beraiena atera aurrera eta berdin zaie gainerako guzien eskubideak purdirgoitik gaten balin badira ere. Eta kasualidadea da orain atxilotu izana? Ez da kasualitatea, ongi kalkulatu dute, hauteskunde hauetan, bueno, pues ez da gize, xuxen zer helburu bilatzen zuten, baina zalantzari gabe hori aprobetxatzeko izan da. Gehien bat, bueno, pues zenbaitzuk arrazoia, bueno, argudio bezala tratzeko, eta eztabaidarako gaia bezala ere bai. Beste gai bat, beti azaleratzen dena hor dagoelako, baina justo ere aste honetan urteurrena beteko du, 81. Ezkabaren ihesaldi erraldoi hori. Bai, bueno, hemen, gu badakigu gure historian gertatutako hainbertze gauz pasadizu, edo historia berare, bueno, ez digutela kontatu eta aldatu egin dutela orain arte behintzat eremu askotan, ez? Bueno, hemen Nafarroan izan dugu inoiz kartzela batetik izan den ihesaldirik handiena. 700 preso baino gehiago alde egin baitzuten lurpean zegoen kartzel batetik, ez? Horren ondorioz, hainbat izan ziren hildakoak, herrietan atratzen zen jendea atzetan jendea hiltzera, aitzurrakin, kristuin sarraskia izan zen, eta bueno, pues, haunitzet ziren bueltatu, bidean gelditu ziren hilik gutxi batzuk, Frantziera iristea lortu zuten, oso gutxi batzuk, eta bueno, pues, berriki arte, orai dela 30 bat urte arte, hor ez da deus ezagutu, hor gordeta egonda dena, bueno, zorionez urtero orai egiten zaia omenaldi bat, eta bueno, pues, atzo atzean ere izan genuen hor reportaje bat Los Caídos ez, Madrilko, bai, monumentuaren inguruan, pues, bueno, pues hemen historia orai ere egin nahi dute, historia orai azkeneko urte hauetako historiare beraien nahi dute kontatu beraien modura eta beraien nahi zuten partea bakarrik ez naski bere osotasunean, pues orduen egin zuten, baina gaur eskuratzen ari gara, igesaldian parte hartu zuten egin ohorea eta haien inozentzia aldarrikatu zerengatik gehienak hor zeuden beraiek ere ezakiten asko zertaz hor zeuden herrian edo zerbait momentu batean parte hartu izanagatik edo eta estatu osotik harri zuten jendea horrat, ez? Tamalgarria jarrera orduan egin zutena eta gero urtetan zehar anztura hoi landu duten guzien aurpeia, norapaitere gogorra izan da, horrelako jende batzuk merezi zutelakoz lehenbiziko momentutik baketsu gelditzea eta beraien ohorea salbatzea. Asteburu honetan egin zitzaien omenaldia. Bai, urtero egiten zaiei azkeneko 30 urteak antsoingo batzuk udaletik hasi ziren mugida hoi lantzen, eta bueno, gero eta indartsuago bihurtu da denborarekin bai. Asteburu honetan ere sortzen jaia ospatu da, euskara... Ospatu nahi zuten. Bai. Hobeki erranta bai eta bai lekeition ere bazuten ibilaldia, eta baina eguraldia oso kaskarra izan da, denbora oso txarra, eta horrek nolapaitere, bueno, pues, kidin egin du horrelako besta ospatzea, bueno, ikusi dut ere deialdi bat egin dutela diru laguntza eskuratzeko, eta bueno, zenbait kontu korrente ere deki dituztela laguntza eskuratzeko. Bueno, askotan naturak ez gaitu sobera laguntzen eta holakoak gertatzen zaizkigu. Ez bakarrik euskal hezkuntzaren alde, baizik eta euskal hezkuntza publikoaren alde. Bai, karo, hor dago berezitasun bat eta importantea ere, hainbertze gaietan oraindik oso atzeratua gara, gaurko egunean hezkuntza pribatua izatea, eta hezkuntza religiosoa
izatea, bueno, gauza, nahi badut egin dezatela beraiek, baina ez diru publikoarekin, eta gainera zoritxarrez hemen diru publiko asko erabiltzen da opus eta horrelako inbertze, eta zenbait eskola non neskak eta mutikoak bereizten diren ere, eta horrelako gauzetan asko ere zorrotzago beharko genuke, horrengatik haiztuen ere hitz egiten genuenean hauteskundei buruz, nik uste dut momentua dela ere, hoien inguruan bigarren pausu hau, demokratizazio eta bigarren pausu hau orain eman beharrekoan horrelako gaiak konpontzeko bidean jartzen alko genituela. Zure ustez zeintzuk izan beharko lirateke Nafarroaren lehentasunak, ze lehentasunak ditu? Nik uste dut hemen lehentasun handi bat, bi lehentasun alde batetik izan zen publiko egin behar dela, hemengo zerbitzuak publikoak egin behar dira, osasuna ezin da egon, nire osasuna ez dut jarri nahi nik mediku pribatu batuen eskutan, nik nire seguridade sozialea daukat, eta hori nire seguridade sozialeko medikuak egin behar didate. Nik uste dut hori eta etxe zaharren etxeak ere, denak publikoak izan behar direla, kudeaketa publiko izan behar dutela, eta lehenengo gauza beraientzako izango da zerbitzua, ez diru irabaztea. Azken finean diru irabazteko zuri murriztu egin behar dizkitzute ameka gauz. Nik uste dut, hau dela oso importantea, gero badago bertze gauza bat ere, gero eta gehiago zabaltzen ari dena, eztabaidatzen ari dela, eta da, subsidio betiko, zu persona guziak jornala bat izatea sortuak izanagatik. Eta, dertaute ez dagoela diruri badago, egin daiteke, eta jende guziak izan beharko luke minimo bat ziurtatua. Azken finean sortzen bazara, eredu mundunten ere zure partea, zuri egokitzen zaitzula, eta hoi egin beharko zela. Hau urtea gainde oraindik, baina hau inposatuz joango da. Azken finean bertze irten biderik ez dagoelakoz gure gizartean. Gero eta diru gehiago badago, baina diru hoi gutxi batzuen eskutan dago, eta zerbait etorkizuna bilatzeko jende guziaren eskubideak mantentzeko, horrelako zerbait, el salario sozial ez nola ditzen dioten. Bai, hoi denentzako, persona guzientzako. Eta nik uste dut hoi horren inguruan jasi beharko zela buru belarri eztabaidatzen, bakizu gauza hauek solasian hasi eta gero gizarte eratu arte, kosta egiten dela. Nik uste dut hor buru belarri eztabaida hortan sartu beharko genuke, importantea delakoz, jende guziak sortua izanagatik, gero sortze horrek ematen dion bizitzako eskubidea hori bermatzeko tresna beharko zuen izen laguntza hori. Gizarte hobe bat ere ikitzeko hitzordu garrantzitsua igandean. Eske asko hitz egiten dugu horri buruz, baina gero praktikan gauzak eramaten hasten garenean, orduan ja pixke bideratu egiten gara, erranez, ez da posible, oso zaila da, eta hau nire errespetuak edo, nire eskubide non daudet ez da baina, bueno, zaudu nik buru belarri hasi behar dugula, inbertze gauzeta solasian, ez da baidan, helburu batekin, bizio hobe bat gehiengoarentzat bilatzen. Eta gero oraindik, pendiente dagoen beste zerbait da, kongresu hauteskunde orokorraren emaitzak eta gero ze nolako gobernuak sortuko diren, eta ere horrekin zerikusia du justo asteburu honetako hauteskunde hauek. Claro, hor kusiko dugu gero pakete handi bat izango da hor negoziatzeko, ez? Bueno, kusiko dugu, zer, badirudi zue atrako dela presidente, irabazlea lehendakari beraiek irabazi dituztelako hauteskunde horiek, norekin egingo dituzten paktuak kusi beharra dugu, eta gehien bat kusiko dugu zen nolako politika eramaten duen aurrera. Azken finean, ez da gehiagin abaritu, kusi dugu orai Urrutikotxearen atxiloketa, bide honean jarri beharrean, bake bidean jarri beharrean edo, zuari oraindik gasolina pixkat gehiago bota egin diote, eta bertze gauzetan, ez dute inolako erabakirik hartu, Frankoren hilobia antxe dago, ez dute handik atera, ez dire deustan hasi, hor daude dena ikusten, baina beldurra direla ikusten eskuinaia zer erraten duen, ikusteko zer egiten alduten katalanekin, pentsazu katalan presoak, parlamentarioak kanpoan egoten altziren, hoi minimo demokratiko bada, inor gulertzen ez duen zerbait, ez dute horrelako pausorik eman. Oseak, hemen uni ematen zaio erraiz, baina gero praktikara eramaterak orduan, ikusten dugu, pesoko koldarrure hor dagoela oraindik, eta, inolako demokratikoaren kurtsurik eskaini ez gaituela orain arte behintzat. Eta hala ere egun hauek ez dira errealak
kanpaina... Ja, bai, baina badire zenbait gauza egin beharko zirenak, zenbait keinu bedere ez, eta nik keinu horietan ikusten dut adibidez, pues katalanen politikariena, Alsasukoena ere, ederki ateratzen aldire kanpora epaiketa definitibo izan arte, zertako egon behar dute barruan. Eta zertaz ez du keinu hori egiten, demokratiko hutsak izango liren, pausu txiki batzu besterik ez direnak. Claro, erakutsi nahi duten, nolabait ere, beste orain artekoarekin ez dutela aldaketik gehiagorik nahi. Beno, zer gertatzen den... Urrengoan ja asko izango dugu aztertzeko, zerengatik, interesgarriak izango zire, gero ere Europan Nafarrek izango ditugu, ordezkari batzuk ere izango ditugu, eta horietaz denetaz arituko gara, uste dut interesgarri izango dela, nolabait ere, 4 urtetako edo 6 urtetako, Europarra 6 urtetako egiten baitire, hor, bidea markatu egingo dutela, naiz eta hor ez den erabakitzen, baina hor erabakitzen denare garrantzia handia izango du. Mil esker gaur ere gurekin egon izanagatik, Patxi. Plazer bat izan da. Gero arte. Bale, aio. Pasaren astean, kantu eta hitza euskarazko kontzertu zikloa hasi egin zen, erraldoien txokoan burutzen da ostegunero, aste honetan 2. saioa izango da, eta joateko aukerarik izan ez baldin bazenuten, gaur gurekin disfrutatzeko aukera izango duzue. Peti musikariak eman zion hasiera eta esan bezala oraintxe bertan eskainiko dizuegu. Beraz, disfrutatu, arratsaldona izan eta bihar arte. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.